Dago gure euskara. Gure herria oso anitza da, baina hala ere guztiona hizkuntza asko daude horietan euskara. Gutxi erabiliz ez zara euskalduna. Horrela jarraitzen badugu, euskara egingo da lurperatu, itsasoko korronteak eramango du eta gure altxorra ez dugu nahiaztu. Zuhaitzak euskeraz mintzatzen, txoriak euskeraz dantzatzen. Hori da gure ametsa, eta denok euskaraz disfrutan. Horretarako euskara erabili gure bizitzetatik joan ez dadin elkartu gaitezen elgoi bat arrok euskara indartuz elkarrekin. Euskara indartuz elkarrekin, euskara indartuz elkarrekin. Menua! Urte betetzea! Kantuak! Proiektuak! Herriko agenda! Eguraldia! Kultura! Asmakizunak! Eta askoz gehiago! Bergarapiko irratia! Kaixo lagunok, arratsalde on. Ongi etorri gaurko Berbalapiko irratsaiora. Hemen mikrofoetan Jasin eta Libare gara aurkezle lanetan. Gaur maiatzako 21 lehenengo mailako B taldeko ikasleak izango ditugu gurekin batera hemen zuzenean. Gaurko irratsaioa ederra izango da. Beraz, belarriak zabaldu eta adi egon. Bueno, hemen ditugu irratsaioko lehen partadiak. Nortzuk zarete? Arratsaldeon ni Ibon naiz. Arratsaldeon ni Alaia naiz. Ni Juan Esteban naiz. Eta ze ekarri diguzue? Aste honetako ekintza batzuk. Nahi duzunean. Haur hezkuntzakoek gozari osasuntsua egingo dute.
Bigarren mailakoak maiatzaren 27an Zarautzera joango dira gaua pasatzera. Eskerrik asko. Prest ditugu hurrengo partaideak. Nortzuk zarete? Kaixo gu Sofian Eta Taimur gara. Eta zer ekarri diguzue? biharko eta Etzirako iragarrita dagoen egurraldia esango dugu. Aurrera, entzuleak zain dituzue. Bihar euria egingo du. eta ostiralean eguzkia egingo du. Eskerrik asko. Hurrengo partaiak entzungo ditu jarraian. Nortzuk zarete? Kaixo, gu Darnel. Malik. Eta ja, Eta Ian gara. Eta zer ekarri diguzue? Aste honetako menua. Nahi duzunean. Biharko menua. Lehenengo barazki purea. Ondoren legatza. Erromatar, erara. Postrean fruta. Ostiraleko menua. Txiritxoak. Orezkoa eta fruta. Primeran egin duzue, eskerrik asko. Hemen ditugu hurrengo partaideak. Nortzuk zarete? Kaixo, gu Nagore, Valeria, Rim eta Dua jara. Eta zer ekarri diguzue? Zorion tartea aurkeztuko dugu. Aurrera ba. Nahi duzuenean. Aste honetako urte betetxea. Nabil, Narima, Ani. Entzo Alain, Fatima Naila, Niaz, Yasin, Maialen, Zoriona guztio. Zorionak, zure urte betetzean zorionak, da urte askotarako zorionak, belarritik tiratzean zorionak da musuak zuretzako. Oso ondo, eskerrik asko. Hemen ditugu hurrengo partaideak. Nortzuk zarete? Gunor, Karolin. Mohamed, Kaos, Enara eta Ali gara. Eta zer ekarri diguzue? Ezetz asmatu tartea aurkeztuko dugu. Aurrera nahi duzuenean. Aurreko asteko irabazleak mailakoak Ander eta bost mailakoak Aitor. Aste honetako asmakizuna bat bieta. 3 mailakoentzat hau da. Kurrinketa kurrin, baserri aldean dabil tripa handia, borobil lokalt artean. Zer da? Beriro esango dugu. Kurinka eta kurin baseri aldean dabil tripa handia eta borobil lokatz artean. Beti zer da? 4. maila, 5. maila eta 6. maila. Eta 6. maila mailakoena hau da. Nola irteten da elefante bat uretatik. Berriro esanduko dut, nola irten da elefante bat uretatik.
Badakizue jarri martxan zuen garuna eta zorte on. Gogoratu erantzuna kafetera ondoko kutxetan sartzea. Ezaztu zuen izena, abizena, gela eta noski erantzuna jartzea. Bukatu baino lehen azken atala ekarri digute horrengo esatariak. Nortzuk zarete? Kaixo gu kautar. Eta naiz gara. Eta zer dakarkiguzue? Gizte bat. Aurrera ba. Ume batek bere lagunari nire aitak 10 urtetan ez du hilerik moztu. Zer daba artista helburu zoila. Bueno lagunak, agur esateko ordua iritsi zaigu. Oso gustura aritu gara zuekin. Kanta polit honekin uzten zaituztegu. Agur eta datorren astera arte, ondo izan. Elkarrekin mundu aldatu dezakegu, esan zenidan, zu nire auspo izango zara, ni zure babestokia. Daitzez hitz, etorkizuna berreraiki, daitzez hitz, dena aldatzen ikasi. Tatarara, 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 entzun gure bihotzaren tapadak, euskaraz dira. Azparnetik hasi eta tuterara gure ahotsak gertu daude. Udaberrian loreak bezala loratuko gara kalez kale. Daitzez hitz, etorkizuna berreraiki. Daitzez hitz, dena aldatzen ikasi. Tatarara, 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 entzun gure bihotzaren tapadak, euskaraz dira. Tatarara, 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 entzun gure bihotzaren tapadak, euskaraz dira. Daitzez hitz, euskaraldiariekin. Daitzez hitz, dena aldatzen ikasi. Daitzez hitz, euskaraldiariekin. Daitzez hitz, dena aldatzen ikasi. Entzun gure bihotzaren tapadak, euskaraz dira. Non dago gure euskara? Gure herria oso anitza da, baina hala ere guztiona, hizkuntza asko daude horietan euskara. Gutxi erabiliz, ez zara euskalduna. Horrela jarraitzen badugu, euskara egingo da lurperatu, itsasoko korronteak eramango du, eta gure altxorraz duguna jaztu. Zuhaitzak euskeraz mintzatzen, txoriak euskeraz dantzatzen. Hori da gura ametsa, eta denok euskaraz disfruta. Horretarako euskara erabili gure bizitetatik joan ez dadin elkartu gaitezen elgoi bat arrok euskara indartuz elkarrek, euskara indartuz elkarrek.